Kaixo lagunok, gaur sopelako ingenioso jostailu dendak utzitako are magiko honekin jolastuko dugu. Ikusi, bai? Zen are polita, ezta? Hau hondartzako area da, baina garbitute. Eta zergatik da magikoa? Formak egin ditzakegulako, desegin, batu, garbitu eta dana primeran, etzea sikindu barik. Bai? Jolasten hasiko gara? Lehenengo eta behin, hemen ditugun forma fitzak erabiliko ditugu. Adibidez, hau zer da? Erronboa, ezta? Arez beteko dugu. Eta hemen mahaian erabiliko dugu. Erronboa. Hor dugu. Primeran. Karratua edo laukia. Hor dugu primeran. Eta borobila. A ber. Hor dugu gure borobila. Berriro hobeto egiteko. Hene, zenbat are jauzi zaidan? Eskerrak, are magikoa dela bitxu ze ondo batzen dugun. Lista. Hor gure borobila eta hemen obaloa dugu. Labanarekin moztuko soberan duguna. Obaloa. Eta beste forma bat dugu hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hexagono bat dugu hemen, ezta? Hexagonoa. Berriro ere soberan duguna. Ze ondo mozten dan. Hor dugu. Hexagonoa, obaloa, borobila, karratua eta erronboa. Hemen ere piramide bat dugu. Hau, hemen berton egin dezakegu, bitxu. Ze polita geratzen zaigun gure konoa. Eta sumendia. Eta berriro elkartu. Egin, behitxu zerraz lan egiten dugu gure are magikoarekin, ezta? Hartuko dugu eta behitxu ze ondo zabaltzen den berriro. Bueno, gure formak egin ditugu, baina arearekin, egiten dugu normalean hondartzan, gazteluak, ezta? Gazteluak egiteko tresnak erabiliko ditugu, eta gaztelutzu bat egingo dugu orain. Bueno, lagunok, ikusten duzuenez, gaztelu bat egiten ari gara. Hemen, azkenengo dorrea egin barrot. Eskailera dun 3 dorre jarri ditugu. Konoa hemen erdian, eta hemen dorre zabala. Ia ateratzen zaigun. Hor da. Hona hemen gure gaztelua. Ze polita ez da, primeran geratu zaigu. Orain, batzeko, desegin behar dugu. Elkartzen dugu, behitxu. Ene, zelako zikinkeria. Ke ba, behitxu, holan egiten dugu, dana barrure,
eta ez da arerik geratzen mahai gainean. Aspiragailua dirudi are honen. Beitxu, garbi geratu zaigu, eta are guztia berriz ere hemen beste gaztelu bat egiteko prest. Bueno, lagunok, guk jolasten jarraituko dugu, primeran pasatu dugulako, eta zuek badakizue nahi baduzue gurekin primeran pasatu, jarraitu Kabalasako bideoak. Agur!